Unai Iturriaga Zugaza Artaza, 39 urteko Durangarra. Bere lehen parte hartzean, oraintxe 20 urte, iritsi zen txapelketa nagusiko finalera. Geroztik final guztietan egonda, hau 6. Bizkaiko txapela ere jantzi du birritan. Txapelketaren finala da egun handi bat, zentzu askotan, ez? Personalki bertan egon ahal izan ezkero, egun eder bat. Ez dut esango danik bertsolaritzaren, bertsogintzaren egun handiena, baina bai handienetako bat, ezta? Bai biltzen den jenteagatik, arretagatik, eta kolektibo bertsolarien eta elkartearen eta mundu horretako parte sentitzen garen neurrian baita, eskatzen daben aleginagatik, bai gure aldetik, bai inguruan zenbat jente dabilen lanean eta guzti hori, baita da, gure erakusleio gorena, ezta? Eta gero nik uste dut baita, badeukola beste maila bat, ez dakidana nun kokatu zehazki, baina gainditzen dagoena bertsolaritza eta bertsogintzaren eremua, ezta? Eta ez dakit zein izango litzaken, kultur mundua, gertakizun bat bebai bada, laburteri behingoa. Nik egun handi, behar bada zera definizio simpleia da, baina egun handitzat daukote finala. Ondo goratzen duen, 1986ko finala. Nik 11 urte edukiko nabezan orduen. Eta joan nintzen gurasuekin, gogoratzen dut, txapelketa horretan hasi nintzen bertsolaritza jarraitzen. Durangoko kanporaketa batera gurasuek negarrez eroen ninduen, nik enaben joan gure. Eta hortik aurrera txapelketa osorik jarraitu neban, ez? Nik ordura arte bertsolaritzan neukesan erreferentziak oso lausuak ziren. Eta, Murizaren aita izenaren bertsoa grabatuta bai esan etxean eta bar. Baina nintzen jarraitzaile eta gure etxean ez hain presente. Eta txapelketa hori izan zen zelan baiteko nire batailu edo. Eta batez be nik uste gerora interpretatu dozen gauza die, baina antopoina ben Egaina eta Sarasua modoko bertsolari batzurekin. Behar bada nire ordura arteko bertsolarien irudiaz guztiz bestelakoa sana eta segurazko izan dela motibuetako bat ni gerora bertsolari izateko ez. Txapelketa honetara ez etortzekotan egon nintzen, azkenean izena eman, eta beste motibo askoren tartean bat zan 20 urte betetzen zirela lehenengoz parte hartu neoala txapelketan. Eta 20 urteko zikloa borobiltzeko oso modu polit bat. Ez finalean ez egoteko preste nengoen, eta bertan egon ezkero, ez dakit, opari moduan konsideratzen dut. Bi planotan, nahiko neuke izatea bertso maila handiko final bat, sortzen dauen arreta guzti horrek erantzun bat eukitzea edukiz, ez da? Ez da erresa. Ez da erresa, horre ongareno badakigu, egun hori kontrolatzen zaila dela, ez? Hain da hundia. Ez da erresa, baina lehenengo eta behin hori, gu horretaragoaz eta bertso maila hon bat egon dadila, sortziron aldetik horrek han ordu asko ongoran jenteari lagunduko deutzolako eusten. Eta personalki nahiko neuke, konformatuko nintzake pare bat saio on egin ezkero, konformatu asko eskatzea hori igual. Baina, danok esaten duguna, okerrena da bekera joan eta han egon espazinalez pasatzea ez da. Eta hori ez gertatzea da, nik uste danon lehenengo helburua ez.